19 eta 20. mendean ehunka lagunek erabaki zuten beren herria utzi eta Euskal Herritik Amerikara joatea arrazoi asko tarteko. Honek euskal diaspora zabala utzi digu munduan zehar eta diaspora horren alaba da Catherine Bidegarai ere, Estatu Batuetako Montana estatuan gaurtik goitik Korte Goreneko epailea. Ni nusu eta sortia hemen Montanan eta ene bizi guzia hemen eta bizi izana. Avokat bat minusun, eta gero epailea, eta gero guai denishit Supreme Court, ene estadoa indako, Montana indako. Oh, Montana, give this child a home. Uste hameka urte nielaik, basusun gure telebistan eta emazte bat avoka zela bere senarra ere, eta uste nishin irurizela eta lan hun bat zela, eta pentsatu nishin, nik ere nahi nila hola izan. Ordean ene amak, baitzakien eta hola pentsaketan ari bainintzan, erosizishin eta ene gambarako murrian ezartzeko Lady Justice. Bere ametsa jarraituz unibertsitatean zientzia politikoak eta filosofia ikasi zituen 4 urtez, eta gero beste 3 zuzenbide eskolan. Ikasketak burututa 17 urte terriz aritu zen abokatu modura, eta epaile izateko erabakia. Gintxin eta epaia, ni bizi izan lekian, lanean arzen izan lekian, gizon bat eta desizioa egiteko, orden hartzen zixin aniz denbora, etzixin nahi neo kesatzia, orden etzixin iten zebarzen. Eta ene klientak beti pena handi batekin pentsatzen zegertatuko da gure gauzaikin, eta nik ikusten isin eta gaizki zela ez eta jakitia nola pasatuko zen. Eta ordean pentsatzen isin nik hori iten aldixit, lehitzen aldixit, bi aldekoak itzuten aldixit erten duten arguments. Etxitutziko jendiak beha sekulako zigertatuko den. Eta ordean hartako zentsatu nixin. Montanan epaia izateko hauteskundetara aurkeztu behar da, 4 bider egin eta irabazi du Bidegaraik, eta 22 urte osatu ditu epaile lanetan. Montanak dituen 56 kantonamentuetatik 40 egin du lan, eta 2024ko azaroaren 5ean Korte Gorenerako hauteskundeak irabazi eta gaur bertan hartuko du postu berria. Baixit lagun bat alabi deia handielak eta hek galdein zixen eta nik entsatuko nienez zeren eta batxu 7, gure Supreme Courtean 7, ordean biga zixen berriz eta entsatuko elekzionian aizixen erretretan jarri, ordean galdein zixen nikinen nienez, eta ordean hartako izte entsatu. Eta enelana Supreme Court hortan izan den duzu anitz lehitzen eta iskiatzen. Eta ez join beste avokati behatzen. Ez duz berdin izanen, bena uste isit untsa izanen dela. Bide honetan guztian garrantzia handia izan dute bere buraso baxenafartarrek, ama atxakoa eta aita mendibekoa. Umetatik eman zioten hizkuntza, hezkuntza zein baloretan ere. Horrela kontatu zuen 2022an zendu zen bere amak Eiande Iturbide Ilobari emandako elkarrizketan. Amerikara noa neure borondatez. Haurrek eskuara ikasi zuten denek, zeren eta mutilak eta zen bizpairure eskual herrikoak eta hekilan beti eskuara zaren zen, eta haurrek bizik untxe ikasi zuten denek ikasi zuten eskuara. Eta gero eskolan hasten dielaik eta joaiten ahazten dute nahi eta ez. Obliatia baitira eskolan eta orotan arlesez arzia. Eta guaiden eskualdun guzia joan dira zer nahi izanik, hartako ez gira gehiago eskola arzen bainan, gehienek biziki untsa egiten dute eta denek konprenitzen dute eskola. Eta jakutsi zixen eta berdela lanean untsa izan, eta berdela eskolane untsa izan, ene aita gaztia zuzun eskola utzi behar zilaik bere familien launtzeko, ene ama ikaslaria zuzun, eta ene aita jinduzu ameiketat
1 urtetan ala bere anila gaztiokoekin eta bere jantja batekin, bere osabenako lanian hartzeko. Eta hemen lanian izan eta 7-8 urte joan zuen berriz Frantziat eta ezkondu amaikin eta ama berriz gilatek harri. Ekipia zirelaik eta munduko gerla bigarrenakoa zuzun eta ertentzisen guri ardura, historioak nola zen haurrak zirelaik eta etzisen deus jateko, etzisen jauntziak, ne amak ertentzisen, bere amak behar zila misetik jauntziak egin eta holat etzisen deusez, ordean historio horietak ertentzisen eta Francisco Franco taz ardura elakartzen zituen hartaz ere, eta ertentzisen behar ginela lanian huntza izan, eskola huntza ikasi, kasuin zegertatzen den munduan guzietan, eta zeren eta gauzak gertatzen dilaik beste munduko parte batean gure hunkitzen baitute gauza horiek, eta behar ginela kasuin gure gorronak zer egiten zien. Ustezet hartako ere hautatu dutela egiten dutan lana. Eta aitak ertentzisi, ez ardiak, baino jautziten balimadu menditik, beste guziak giletik jautzinen dutela, eta ez hola izaitia, ez beste ingiletik joeteko pentsaketa gabe. Eta orain arte izan duen bezain bide oparoa opa diogu gaurtik goiti ere bere lan zein bizitzan, Catherine Bidegarairi.